Txepetxa eta arranoa. Badakizuela munduan eztabaida asko egoten dira, eta gure baso berezi honetan be, izugarrizko eztabaida sortu zen. Ia txorien artean, edo hegaztien artean, zein zen goren edo garaien egan egiten zuena. Jakina, bakoitzarentzat bera da, oberena, garaiena, altuena eta gehien igotzen duena. Beraz, frogatu egin behar zen, eta txori guztiak hasi ziren egan. Gorantza eta gorantza eta gorantza, igo eta igo eta igo eta igo eta igo eta igo. Jakina, batzuk, beste batzuk, baino arinago nekatzen dira. Eta astiro tartean, tarteka, nekatzen joan ziren. Harik eta, gure arranoak edoietatik gora egin eban. Ez dakit nik noraino, batzuk esaten dute igual estratosferaraino helduko zela, baina gora benetan. Eta ja beran buruan, zeruaretan, edoiak baina askotaz gorago, bere burua bakarrik ikusi zuenean, bere burua garailetzat jo zuen. Eta esan zuen, sasoia da, nekatuta beban nago eta banoa berantza. Eta berantza zen une horretan, gure arranoaren luma artetik atera zen Txepetxa. Eta saltotxo bat eman zuen, pik! Eta esan zion arranoari, arrano, nor da garaien egan egiten duen txoria?